Bueno, pues oso posi gaude proiektu honekin, ez? Azken finean, pues Gasteizen behar zuen horrelako referentzia puntu bat euskara sustatzeko, euskararen ezagutza eta erabilera. Eta bueno, gure belanoaldiak izan genez genuena izan dezatela belanoaldi berriak, ez? Izan dadila Gasteiz antzokia, ba harremanak izateko, dantza egiteko, ondo pasatzeko, negar egiteko, bai, emozioz eta tristuraz, azken finean sentitzeko eta dana hori euskeraz egiteko, ez? Gure bizitza euskaratzeko eta izan dadila referentzia puntu bat gure hirian.